Gabon eta ongi etorri denoi zer modu zarete. Gaur bai, gaur sekulako gau giroarekin puntu-puntuan orantxe txeaka, 9:30. Eta aste berri batekin ere bai, astelenarekin gatoz, baina egon lasai ze gaur ez delariko. Astelena, ez. Pixka eta astelena kostu zego. Zena ez bezatia. Abuztuko eta udako astelenak oroar desberdinarako gaur ere esango dugu. Gora bihotzak ez alda, dano gales. Alaxe da, bai hoxe, eta guztua no, ze azkenian, zarautzen eta leko guztietan eguzkia atera da. Kenduenez geratzeko atera da gainera. Pixka bai. Eta ja jendeak mania gutxio hartzen saioko da. Venga. Espero etaitzen. Ehala de. Eta bane gaur ondartzan eo naiz. Begira. Bai, bitu. Hemen nator, zuzenian etorri naiz. Piskat, makinatu nagoa, baina zuzenian etorri naiz. Eta zer moduz? Oso ondo. Errei naiz piskat. Rema eman, baina oso ondo. Asko gustatzen zait ondartzan egotia, eta goiz goizetik. Eta bihar egungo naiz. Zuze? Ui, menditik jetxe altzea. Bai? Bai? Zer menditan egontzea ba? Hainbatetan. Hainbatetan. Asteburu mandizale izan da. Aiba. Gora bera askorekin. Gora bera. Baina, bai. Vale. Ez galetu jo, Julen, zemos asteburu da. Gora berak. Tripetatik kaskun. Zuek zer moduz? Mendian ondartzan zer nahiago prezio berean aukeran, Galarza? Ba, prezio berean mendian, goizean, eta... Ez esan gehiago. Bai, ez da. Eta? Atxaldean ondartzan, eta bestik atxaltzeiz. Hoia nahi zozen mamarko jau. Ez dagoela aukeratu beharrik, baina aukeratzen hasita honintza. Bai, baina Galartzatan aukeratu du mendilla, ondartza, laizte piztina esango, lakuare ba, ez tegipa. Galartzak dena nahi du. Zuek ematen badio zue, aurrengoan ere den eskatuko du nik, aukeratzekotan ondartza. Gutxiago ibili behar da. Hori egila da, nire horrek gustatzen zait ondartza. Beitu hemen flotadora eta gauza pila bat eman dizkiate. Kapazo zora garri horretan. Oiek ondartzan utzi ditut. Nontzitut, jolasteko? Nik galdetu egingo dizut, Marito. Bai, baina uste eskutxi jungera izela. Emateko geratzen zaigu. Motxilarekin ere gaur egun joan leiteke ondartzara. Bai, egia da, bai, nik nahiago ondartza. Egon pizkat, nahitu emango izut, zila... Begira, hori, eskerrik momentu batean, hori da. Baina hemen txukarriko nahi zeharkin, Listo? Baina hori harin batetik aurrera eramaten da. Gaur eramaten dut, bai. Eramaten dut ondartzara. Bera ipurriak eta gora bihotzak begira. Gaur gaueko saioa nahi zuen tokian, jeak. Pozik zaude? Earki, bai, gertazko. Gora ipurriak. Emanen berko jo. Ez da guretzat. Etxera. Zaizion emateko. Zauden tokitik, Marito, aprobetxatu eta baina ez dakatezte. Toldera, zu toldera. Astea behar den bezala azteko. Bai, hola. Oian Amarito horrenarekin. Toldera, xerpa, beste toldera. Galarzaneko Ikerrekin. Galarzaneko Ikerra. Eta olintzaen behitan bakure girekin. Polso berria, polik. Azkenia motxilakin gehatu zehaztu. Gora eta bera eta gora, ondartzara eta mendira. Mendira eta ondartza, eta bai, behitu, asko ibiltzea gaurko gombidatu leku, danian do. Leku batia bestian da, beste gauza berri batzuk probatzen nahi da. Nik ere esan behar nuen, gaur ere joko dugula beti ez dela goia, baina gero bera ere ingo dugula, zen nola... Bai, nire tamainakoa da, hori egila da. Bideoke txikila gea. Baina, bueno, aizo, txikilak azkenian, honitxak gea. Aitziber Garmendia atorrela gaur bizitan, eta arekin batera. Eta zuekin, gonbidatuta izaueten nola ez, hori batuko dugula deno batera. Gora bihotzak! Guazen! Gabon eta ongi etorri zuei ere, merezi duzuen harrera ematea ere tokatzen baita, Oiana Menditorena. Eta, gabon! Iker ondartza. Ja, ondartza ikusten terrenira doi marrera. Iker ondartza, zerino esaten zuen. Zaineon, Iker! Ondartza. Ez zehose berexia. Bueno, berea bizena da, Galartza, ondartza. Garrapo dut. Mira, oso tengo du. Ez dut esango. Agurtu zuko nintzan, ez ez, no gabez. Onintza preciosa!
Baina, txoi, ez gero teorian heldu behar diogu, ondartza ala mendia ala ondartza dikotomia Bueno, ba, preziosa da nian, preziosa da olako, eta gaur etorriztea, sexy, zo. Bai, deskokada. Deskokada etorri da gaur. Listo. Onintza deskokada gaur. Preziosa, orduan. Preziosa. Zorion egu. Zuzemo zaude? Ondo, ez dino beto, gora bihotzak. Betu ze ondo. Beti ere. Ba, nire oso ondo nago, Julen, eskerrik asko galdetzetik. Baita zuri ere nogales? Eta, bai, egila da. Eta, zein daude ondo, beti bezala? Gu baino beto? Hombre, gu baino askoz beto parrandan daude eta lanen, baino parrandan. Jai giruan, zeatik udan gaudelako eta udan beti festa dazkau. Leku guztietan hor nerea zer dabil? Nerea dago bakiran. Eta Karmele eta Ander Bisasola bai. Ander elordui, Gasteizen. Nerea zerrak azu eskutan. Zer zabiltza? Beitu, ni bastida datorri naiz bertako jaialdirako eta gaur mozorro eguna da. Nik ez dut mozorrorik ekarri, orduan, gitarra utzi date behintzat, zerbait eukitzeko horrela jaigiro honetan, eta jai hauen parte izateko. Gainera hemen, iritsi garenean, kriston eguzkia zegoen eguraldi ona, eta gunora joan gara, gero agora kutsiko dizuegu, baina puzgarrietan ibili gara, gero orain hemen karaokea dago, umeak dantzan daude, antzerkia egon da arratsaldean, eta gero zezen zuzkoa, eta oian bega egongo dira. Eta festa hauek alaitzen, gubitartean, egia danik ezakidala gitarra jotzen, orain praktikatzera noa gero zuei bestitxo bat edo erakusteko. Nerea ez du, galdera bat. Gaueko galderek importantiena uste dela. Ze ordutan da, zezen zuzkoa? Normalean 10:00etan izaten da. Amarrak arte itxaron beharko dugu. Oso ondo, zuzenean ikusiko dugu. Baina, Oso ondo, gero itzengo dugu. Ondatuko dugu gaurko gora bihotzak 10:00etan Bastidarekin eta batez ere Nerearekin eta berezik zezen suzkoarekin bat egiteko. Eskerrik asko eta animo Nerea, atuan asa eta bota. Agur! Zatu zetzena, atuan asa. Goratuko duzuen hola lehenko... Bildurra asko ematen jo, gaixua Pizka gaiztua, beha. Bere bildurrak eta bere mobidak, bakitzak kudiatu. Pizka gaiztua. Esan dagoa, lehenko ostegunean hemen gurekin izan zen Gorka Ortiz de Urbinaneko Zeledon. Ostiralean egin zuen bere azken agerraldia Zeledon gixara. Ordutik ona Gasteizen gauza asko gertatu dira. Baina importantenak gaur pasako dira. Ze gaur ere, Erronka! Bola, Gasteizko Andra Mari Zuriaren plaza. Erdira eraman dugu Ander eta Karmele. Aurrera, Gabon! Bai, Ander Gisasola eta Kamere lordu hemen hotza pasatzen hiriburuan, baina beti pozik gaur ikusten duzue, etorri gara akorde, jaribeño, Edurne Zuri plazan, Edurne Zurirekin, Andra Mari Zuriaren plazan, Gasteizko jai hauetan, astelen eder honetan, Karmele. Gabon, Ander, ze pazientzia behar dan zurekin. Jairo edarra, bai hemen pixkat fresko egin dau. Baina, Ander, hemen fresko pasauko ez da bienak, gu izango ga, eta gure gaurko partaidik ez da? Hori da, efektivamente, hemen atzean dekogun laukote eder hau, Arratsaldeon Gabon, laukote, etorri gurekin. Bai, danak etorri dire euren, jantzekaz, baserritar jantzekaz, kuadrilla, giroa, musika, arratsaldean hemen, girotxu ibili dalako, bakoitza, kirol, ezberdinetatik dator, bai, futbola, isot hokeia, gimnasioa, bai, igeriketa, baina jaiak, ondo joan dire. Bai. Eta etxean abizatu dozue, telebizan urtengo zintzeala. Bai, lagunei eta niraitari abizatu diet orain, eta ikusten dauten. Karmele, hemen danak prest, euren familiak prest, zuek espero dut prest egotea. Apustue, venga, botako dugu apustue, rekorrako eta mazazpi jasoaldia masa Bilabonan. Bilabonan 37, nik esaten, lau haukin gaztetxua dia, baina fuerta taute, 35. Nola etxean abisatu duten, eta hori betu presio gehiagarri bat norbere buruaren zato 28, marka baiet. Astea, goia. Gasteizen. Errekorraren bila hemen Gasteizen, nik kronometatxik iziltua betiko prest, Karmele zu prest, izerriteko. Zu hazi. Venga, epaiaretan. 3, 2, 1... Denbora! Herrikirolen magia! Hortxe jon, gora! Venga, jo beste bat. Jama mutila, xopa! Eta bi! Venga, irugarren bile. Esan behar dugu ensaioan, bate materi, rakabea kurtu dakola. Venga, jonek, 3. Blusa zantzita etorri dira, behar den bezala Gasteizko jaietan, baina ez dut Hortxe,
uniformerik egokiena harria biltzeko. Handau jubileu. Aizu, uniforme oso egokia da, gerrikoa daka, Bai, baina esan du, bakarren batik gaza lertu erekin zaiola. Hortxe! Igual talla. 6! Ez dira oso elastikoak eta, era, gora, bera. Baina... Bera, mutila! Ama Urko! Urko izena dugu. Hortxe, 7! Urko kirolaria da, baina esan bezala beste kirol bazuetan didatoz, gaur. Herri kirol bat eskuritzen. Eta 50 segundu. Jokeia ere. Hortxe, fuerte! Bederatzi! Hau, besta Urko eta Hugo! Lehen da biziko minutua egin dugu lan, eta guantxen gazteizko lau mutila. Ama! 11 minutu eta 5. Hortxe, 12! Oso ondo mutilak! Venga, jonekin berriro. Oita... Mairu! Kitmitampa! Agusti igual ez. Amada! Baina eta... Hogei. Ze esperientzia eramango duten betirako mutila hauek. Amabos! Eta etxean ikusten. Minutu terdi! Eta nahi eran ere betirako izango duten grabatuta. Amasei! Azken txampan sartuta azken minutu erdia. Eta gero, errepikapenak. Amazazpi! Hortxe! Harri egutzeko era desberdinak. Bakoitzan Gol! Kontuz! Tankartetik. Aita behi bai. Hemeretzi eta 10 segundu. Hogei bai. Azkazalekin eta Hemeretzi bai. Venga, hogei bai. Hogeita bat. Aixa. Bai. Eta... Venga, hogeita bat. Carmele sartu da. Nik baiet izango nukean. Baiet, bueno, ya ez da kontu hogeita bi izen dire. Hogeita bat. Hogeita bat zuzena da. Hogeita bat. Bueno, mutiek hogeita bat jasoaldi. Zorionak, oso polito. Zuetzan ikusi dozu, ondo? Bueno, gutxi. Oso gutxi. Gutxi ez, Carmele, gutxi ez. Gutxi ez da, bakoitzak aldaena egin da eta eskertzen da. Erakutzu zuen abidadi eta Ara, nos ikusten dut egun zueri hemen, argia jasotzen. Gero beste saiakera bat zuek beti ere topatutako jendearekin. Hemen jarraituko dugu, bigarren kuadrillan bila. Hori. Eskerrik asko Ander, Carmele eta Gasteiztar denak. Orokorrean. Guixi du noi. Adio. Animo. Oso. Bueno. Ez alia zuzte berria ikusten. Nogalesek aipatu nahi du hemen besoan daraman hori zergati daraman. Aipatu iguzu Nogales. Ez que jendeak pentsatuko, ama, ze atrebi da gure Nogales inditula hemen hiru tatuaje, Beira, hau edia iratik, nire laguntze txiki batek, intzizkian, kalkamonia, eta muixo handian du abiatu nahi dira temendik iratirik. Muixo bat irati. Arrikasotzailea da? Bueno, indarrazko daka. Baita ere. Indarrazko daka. Orduan programaren fansa. Oso fansa. Beti ere. Gure irati. Ala behar du irati zei hortan. Eta, guain, lasaitasun bila jutegeanak. Zedena jo deu. Itxasoa, hala, ondartza, hala, mendia. Gero egia da gaur egun, Hori da batez ere, galdera. Euskal Herrian ondartzak eta ikusita lasaitasuna. Ez da erreza hori, Nik, esate bateko, ondartzak gustatzen, baina errato txiki bateak. Udeta sartzea bai, baina ez gustatzen zait, baina gero, barrukoak gehanak ez gaude ohituta nik hemen zarautzen da ikusten dut, txakoetak papa etxeak urten dira, eta gu berriz, antzeko behatzen, denak ondarrak entzen, hiltzegea, badenak zer, ni oitakoa naiz, eta gero antzen bat ez hori por dine bendik ondarra da makizula, eta enez eroso sentitzen, beste datu igual zaie, batez ere kostako jendiai, bueno, enez. Osa, igual, kostako jendia, barruko jendia da nun ikustea. Hanketako ondarrak kentzezun edo ez? Bai. Dira bizi filosofiak. Zero zabor, 0 kilometro, 0 ondar. Nik ere praktikatzen dut, da, 0, oza, beina momentu batean ondartzatik atera behar duzunean, diozu ez 0 ondar. Ondarrale guztiak, baita behaz tartetakoak ere kendu behar ditut, eta horrek sortzen du estres bat. Bai. Udan, behar bada, behar bezkoa. Esenteko estresa. Horregatik sortzen. Etzara estresatzen? Batenez, berdin dit etxera arearekin joatea, berdin dit inkluso ondar eta guzti ohera sartzeak. Berdin dit, bai. Ni estresatzen nau, mendian behan oinez hasi, da kurutzea hangoian ikusten duzunean. Ara iritzi behar dudala pentsatzeak horrek bai estresatzen nau. Baina ondartzak ez dakar estresik zuretzat. Ez. Eta zu lasaitu, Marito, jende gehiago edo gutxiago egon, ze, bueno, badakigu gaur egun mendiak ere bizka masifikatzen hori. Nik jakin, ondarrak kentzezu edo ez? Bai, baino ez guztiz. Egia da ondar pixkatekin jutea ere etzaidala xola, eta gero etxean, bueno, beti otena, ni gaina Donostin ondartza paren bizti nahi. Oiga. Bai, baina nuen ez
pentsatu, barnekaldeko Hola, también belarri. Bai, karo, leku guztitan. Kostaldekoik daukate errazago, barrukaldekoik kosta egiten zaigu pixka bat. Horregatik igeri leku bazuk, ez da jure. Beti ere. Da, eta oan, esate bateko, bide batez parpanda biskatingoet, zirkoa hori joan daola. Ba, herri joan onduan, marea gora da honen, ja mareak ikasten hasigea, eta marea gora da honen, nahi goet herri joan plasta, petrilletik saltoin, ondartzakun baina. Aizu, hoxe esan berrizun, nire union izan ostiralian, amaiak imatea gure bakidadora, marabillosan, gure zirkoan, hori joan, parre inun, benetan. Eta gauza bat esango izun, galartza, oso harin ikusi zintudan. Harin! Ez kontatu zerre. Sorpresak daude. Beraz, Juan Zirkora, oroan. Juan Zirkora hori joa. Benetan, Bai goez, sorpresa deo ez. Bueno, harin ez, txoixoa zintzilik ikusten. Oso harin, benetan asko gustatzen zaiten, hori joa. Udara guztian, ez? Bai. Ze horiok besteak beste bira zirko dauka, ondartza dauka, mendia ere dauka. Bai, dana dauka. Ondartza, mendia, ondartza. Batetxeonak, eta hori da, gaur goizen indetena mendi buelta bat, eta gero uretan sartu atera. Biak, egin dituzu, pixkat. Mendia eta ondartza zekao. Egia da, Euskal Herria bitan zatitu dezaken beste dikotomia hori ere, ondartza edo mendia ez dela gauza berria. Honintza? Lehengoek ere, Ez que, belaunaldi desberdinek. Esperientzia dunek ere izan gote bazer esanik gai honen inguruan, alegia. Bai, egon naiz garain Bizkaiko herri Bizkaitik ertetzea zu? Ez. Hone etortzeko bakarrik? Ez, Euskal Telebistan Bizkaiko euskalkiak eta entzuteko beharra badago. Oso Gipuzkoa zentrista da euskararen mundua aprobetxatuko dut desahogatzeko. Orduan Bizkaiko euskalki batzuk eta entzutea guai dago. Holan, belarria egiteko. Total, egon naizela garain. Garai da Durangaldeko herri bat Bizkaiko herririk politenetako. Bueno, politenetako esan da daukalako kriston paisajea. Herria balkoi bat da, praktikamente. Bueno, total, zertan ibili gara, mendia ondartza, bai, claro. Santa Catalinako ermitaren parean, elkarrizitatu genituen Iñaki eta Mari Carmen. Eta, bueno, aholko asko eman ziziguten mendiari buruz, anekdota eder bat ere baitartean, eguraldi lorrin aukigen du, baina edertu egon ginen kamara guztiak nireak. Ipini bideoa, eta gero ea Julenek eta Mirenek zer dioten horri buruz. Ui! Arratsaldeon. Holan esan bagin gereur. Ez dakit zueri oporretarako zer guztetan jatzuen gehiago. Ondartzara, mendire... Ondartzara joeten gara, baina, a ber, gehiago basue, plaizi bai. Virginiako Unibertsitate batek egin duen ikerketa baten arabera, segun zer guztetan jatzun, horrek definiduten zure personalidea. Esate baterako, guztetan maiatzu ondartzie, zara persona zabala edo extrovertidu esaten dana. Da mendize guztetan maiatzu, solitarizioak direla edo. Nire da guze, mendiko jente zabala da. Nire oinartin bine oinela, nire ondartza zer dugu, onduruzio zuen da geldik, eta lo. Nenditzen dibidi zabita zer, beti bat ematela berba, edo loko zeba, beste, zer konversazio bat dugu zuen. Eta oine zueri baso asko guztate jatzu esan zuen egunero jatezara. Ni bai. Zeran diferentziz erenke mendizen basoa guztate jakona eta erropak luzi duten baino joan? Nintzen, ibik epagarrik egertzen zuen orda mendezalia. Ez ego jodia, makile esan nio bez, baina ondo du izanak horren martza da. Hori seguridadi, nizlan ibiten dan eta bizkorret akil, ikusten duzuko baino ustu dina eta akil, oitzuri dekinak eta hori... Oin mendire joateko, erropak eta... Dine, gomeita jote geni eskolatik eskusin goizia, amarkaki. Amarkaki zapatiak bakotxo gitzine, eukena, baina epen juz dago egiteko duet. Oin interneten danetarako alukuek emoten da bez. Gurozun guztireko baina zuen esperientzitik. Zerren bigu mendizen, esate baterako galtzen bagaran. Geltzen da zara, zuei, eta indizu moen seinaliek, eta bat ematek ikusten badu, bien, da bestela, Aunque sea bomberuek... Bomberu, eta guti, eta nizu, igual que zuek jarri, baina, bueno, zigia, etxe gerten bezaitu, salutu zen, beharre lekua. Ondorio garrantzitsua eraz. Nik hemen aurrean mendian galtzea baldin naiz, bazpaira hau emangoek, Bideoan ez dugu sartu, baina esan zigune Iñakik, mendian galtzen bazara,
aukera ona dela beti urari jarraitzea. Errekak beti goitik bera datozela, eta beti eramaten zaituztela, agian ez zu joan nahi duzun lekura, baina seguruenetik leku hon batera. Bai, nik emetik aurrea hau emango. Bai, oso ondo. Zuek, adibidez, Marito. Bai, bota. Esan dugu Hondartza mendia, oso ondo. Baina, zuen sentimentuak beste norbaitekin partekatzegerako garaian, garai intimoago batean, nora joko zenuketen lehenago? Ja, hola. Edo mendi aldera? Bueno, ba... Ulertu da galdera? Ustez bai, Bueno, ez dakit, Shakira ontan murgitzeko. Ba, musikak launtzeu. Bai, Galdera ulertzen. Nik usteela intimitate gehiago aurkituko nukela mendian, edo lako txokoren batean, bai. Edo kala txikitxo batean. Hori iztu galdetu? Bai. Ez duzu sekula intimitate momenturik mendian? Jakinea. Bai. Baina jak egizizu kontatu. Baina oso gora ingota edo? Ez da ingora. Danetik. Igun azazun ere mendira, oro bat. Hoxe, bai. Kalartza, Hondartza menire? Ez, Hondartza, igual, udetan saiatuko nitzak, Itxasontzi bat. Bai, baina ez beni indetelako, Ez dago recuerdo bintzat. Hori joko zanbulla horietako baten, ez? Ez da, eta gaztegotan esaiatzen nahi zola zetzen. Ez da ibidaietan zen Santorini. Santorini, edo non dalekona. Bai, bertze gongo nitzake. Jende txara. Jende pika inor, ez? Oin bai, Nik bideoa dauzkat, orduan grabatzen inuzenak inorretzean. Eta hor, bai, eskon berritan horre guztua, bai. Baina gehiago mendian edo Hondartzan, Iker? Mendian egoa, bai. Bai, mendian, garo tartiak eta honak izatea, garo luze xamarra baldin bada, eta nola, tak. Hori esan dezuzuk, eskon berritan juntzinala, orduan gaztetxu gozinan. Hemen sortzi dute. Hemen sortzi eskon gozinan? Duela. Igandian, atzo hemen sortzi dute. Ai, zoriona! Mira. Ez hori eta beste gauza bat. Akaso esan dezake, Hondartzara joateko garaiak ez direla kamiatu, baina lehen zuere gainera aritu zara hor Bizkaialdeko paraje ederroietan, mendira joateko garaiak, estiloak, belaunaldiak bai aldatu direla pixka bat, ezta? Lehen zen besterik gabe mendira, eta gaur egun zer da mendira joatea? Niretzako postureo asko dago orain mendian. Osa, ni batzutan joaten naiz, paseoan, edo nik asko maite dudan pertsonari mendi asko gustatzen zaiolako, eta batzutan urduri jartzen naiz. Jendeak korrika doa, ez du paisajea begiratzen, bere dekatroneko traje berria luzitzen eta pixkat urduri jartzen naiz. Baina, bueno, mendia hain zabala da, beti aurkitzen duzula lekua estresak entzeko. Hemen egia, bideoak ikusten, hau honek ja urtetxo dazka bideo. Bai. Arropatan asko, notatzea askoa, arropatan... Galeteko atara kontu. Belaunetainoko pan asko. Mendian onena maiketakon bat. Hori da ona, ez barrita energetikoak, eta hori txorixoa eta hori bai da ona. Ze momentutan aldaudeu, txorixo mutur eder bat edo tortilla patata eder bat, barrita energetiko, torta. Zuk hori ez esan, porque zuko llegen bat eituzu. Bai, gelak eta barritak eta gauzara. Bai, nik uste dut hori mendilasterketek eta ekarri dutela pizkatea. Behin mendira junda hor gora jau, tontorrea eta txorixo. Hernioran joan da, zelatunen barrit energetika jaten esanaz. Hori da? Ez, oie. Txorixo pizkat, garagardo bat. Miga hon batzu jatia edo... Mendian honen anetzat, bueltan zehozeuna. Atxolan. Bai. Gero elkarrekin txadimen batzuk eta konpartitu, partekatu. Bueno, bai. Leia diez, mendira igotzeko motivazio bakarra neria hori da. Gora jau eta txorixo muturrear bat jatia. Paseazki orain ez mendira ez Hondartzara. Bastida egin behar du. Ze falta gira orain zehatz eta mehatz 6 minutu terdi. Egitarago ofizialaren arabera beti ere. Zesten suzko abiatzeko. Animo nere amazko gabon. Gabon guztioi. Bueno, momentuz, zezen suzko ez da ona iritsi. Baina gaur mozorre eguna da Bastiako jaietan eta begirazako kuadrilla topatu dudan. A ber, zertan zoazte mozorratuta? Rockeros! Baina niri esan diate gaur cowboys etorri berzinetela mozorratuta? Bai, izan da azkeneko momentuko gauza. Bueno, oso ondo zoazte jantzita. A ber, eman buelta bat. A ber. Wow! Ikaragarria. Eta gaur, ez dakitzuek bertan egozarete, baina guerdian ur jolasak egon dira, ur puzgarriak egon dira eta gu bertan egon gara. Ikusi bainatu garen ala ez?
hor utziko dizuet bideoa. Bastidako jaietan gaude, gaur 30 gradu ditugu, baina plan bikaina topatu dugu. Bertan, ur puzgarriak daude, oazen uretara. Sorpresa zetorri geha, baina giro politia aurkitu deu. Goian gero leno globoketa bota ditue, oain aurrak hemen jolasteko uretako puzgarriekin, eta gustora. Bai, mentxe, giro ona. Nire markinek unaz, baina mentxe da guzti paseten dut, eta pizton giru da, ikususunez unientzako aktibidad asko montaten dabe, gaurre intxalbida zuranak eta bixere espumianak eta hori da, ondo pasetako umiek. Ondo, umiak etortzeko, kriston ondo. Oso planona, gu garotik etortzen gara, eta, eguna pasatzea. Agiazan oso ondo, goizan ibili gara ja, hemen lagunekin eta horre txikitsuekin, eta hain buelta berrira, azik ja bigarren txanda. Gainera egiten duen beroarekin eskertzen da, ur pixka. Bai, bio bat, naumik eta ikustu zu, zelako ondo duzen pasatzen. Bai, eskertzen da pixka freskatzea behintzat. Eske, hemen ez daka gondartzadik, orduan, bai. Zer moduz ari zarete pasatzen gaur? Ondo. Kaixo. Zertan zabiz hemen? Piscina. Eta ez dizue bildurra ematen? Ez. Bakarrik dibertsua egiten. Ai ama, bustitzen ari gara, eta gainera nire astu zait baino jantziak hartzea. Esan digute gurasoak ere bai sartu daitezkela hemen intxarretan. Bai, baina guk ez genekien eta ez ditu ekarrik baino jantziak. Bai, mira, guk bai ez dugu gerri trajo bainoek, eta gu ez gara sartuko bintzat. Bai, atrebitzen badi, klaro. Eta zuek ez zarete atrebitzen? Zumi zain du bideo. Onde txikitxe dieta. Hemen bazian etxea zaudete, así que nahi behar ez du eskatu. Oso ondo, agian eskatuko dugu baino jantzea hortik. Oso ondo. Mila esker, ondo pasa. Aio, eskerrik asko Nerea, bide batez gogoratu, ja bihartik aurrera, eta batez ere etzitik aurrera, asko freskatu beharreko egunak eta atozela. Beraz, Ondartzala mendia zuk aukeratu, baina fresko bat ez. Nik ez Ondartza eta ez mendia, nik holako jolasata ditut. Timbrea, gaurko lehen da biziko gomiatu. Utziko diazu ongi etorri egiten? Bai, zenik, Nerea? Bai. Barkatu. Gero enaiz ni bakarrik. Miren Nogales Nerea esan nahi. Bai, Nerea mazot. Total, zatoz, Josua, eskerrik asko manito, tokiskatu zeratakar. Josua Erranz delako gaurko lehen da biziko gomiatua, ez eta asmatu zertan aritzen den. Kaixo. Kaixo. Ongi etorri, zer modu? Kaixo. Arki. Asi aurretik inork ezauten du? Ez da. Bada ez dala. Ze hori jotik dator. Galartza hori jotik dator. Hau ez da gure zirkoa jun. Josua oso gizki. Ikusten ere esan hau. Ja. Egia? Bere izarri nabarmen badauka, beste bere bizarrean, gorria baita. Josua zertan aritzen da? Lehen da biziko bizta izan, baina, Nogales, hau sartu. Zu bikingua, gutxi jenez. Ez, oso no, ez? Iker? Bueno, esan du. Ez tekit, hila mozten da ibiltzea. Ez? Hila pentsaile. Bai, hila pentsaile, bai. Anguleroa. Horiokoa. Angulak, egongo dira horionez. Gutxi. Eta garesti? Ez. Mango izo lehen da biziko pista. Bat. Ondartzan ez da biltzez, txuri xamar dao. Begira horrek zer ikusia izan ezak lehen da biziko pistarekin. Bai? Ze sakontasuna du maite. Maite du sakontasuna. Museatzailea. Anikin honekin denak hasiko zinela. Itxasteko arrantzalea. Ez dara. Bigarren pista, entzun. Ez harrotu egunen, ez harrotu. Asmauin nahi dira. Nola bakin, seguia da. Gustatzen. Venga, hota urrungoa esan. Ez du bustitzeko bat ere beldurrik, Josuak. Bai, itxasuan iteu lana, baina ez dakigu zertan. Ne zer da, Iker? Arrantzaldia zea. Ez. Apaiza. Itxas apaiza? Ez apaiza. Sakontasuna eta ez du bustitzeko beldurrik, busti simbolikoki. Oso simbolikoa dena, ez da ere. Eta azken pista. Galartzak ere esan du, hori zer da. Marito, zuk? Baina ez dakit, arrairen bat aztertzen bakterian bat, ez dakit. Horra, azpin. Bat? Upa! Wow! Bota ezak ediru horren pista? Bai, bota. Eta Maritorekin noa berriz, Ai. Itxasoa aztertzen du, Maritoren. Izurdeak! Ozeanografoa. Temperatura, aztertzen ditu. Igual esan dezala berak. Bai, esan dezala. Josua, mesedez, zure lanbidea da. Itxas zoologoa. Itxas zoologoa! Orduan, ondo, bastante. Itxas zoologo izatea da?
Itxasoko animaliak aztertzia. Txikinetatik, hau da, zooplantonatik hasita, handien arte, dala bale urdina. Hor dauen espektuotan dauen, animali guztiak aztertzen ditunak. Esan genezak edala, itxas biologian zati bat. Teire lana zer dek, eunero itxasora jutia? Adar pila zeuek. San Kriston adar pila daude itxasologian. Batzuek aztertzitu adiez mikroplastikoak eta nola eragiten duen gure kostaldetan eta gure kostaldeko animalitan, beste batzuk kuota jartzeitue, ni espezializatu nintzen zoarkeologian. Hau da, ni, hori jokoa izan da bali historioz ondia dakau. Zautzak, getaiak, hori jok, eta bar. Eta beti mirestuta gatu zenez, bordatxo atzian zeon bale ezur bat, eta beti aztertu nahi izanun. Eta hor duen, pauso ezberdinak botatzen junitzen, hasi nintzen karrerakin, gero masterra, gero espezializazioa, da bukatu hori joko bale horren ezurra aztertzen, eta datazio bat iten. Hala! Bai. Eta hori noiztik nahi izan dezu bale hori aztertu? Txikitatik, bai. Eta datazio intzio zuen? Bai, 12-13 mendekoa. Hala! Uste genuna baino lehenagokoa. Ja. Eta izenik jarri diozu baleari ez? Balea, gauza, nola airian egon kriston urtepila azkenen ADN-a degradatu inda. Dorun, emategun informazio oso gutxi da. Esatigu bale bat dala. Gu pentsatzeu izan laikela Euskaldunon balia. Hau da, Euskaldunok eizatu genuen bale hori. Horren beste armarritan agertzen, azarautzeko armarrian adibidez, espezie hori agertzea. Getaian baitare, mutrikunde bai, endaian baitare. Zezutaz aparte oroar esango zenuko Euskal Herriak ezagutzen duela pixkat gure itxasoan hor urazpian dagoena eta edo? Ez. Zoritxarrez ez. Nioin dela, 2015an hasi nintzen divulgazio zientifiko munduan. Galesen neon bitartian, diru laguntza txikioa jaso nun Galeseko gobernutikan, eta hasi nintzen bertako ikastoletan, pixkat, bertako faunai buruz itziten, itxas faunai buruz itziten. Nea torri nintzanean, hasi nintzen hemengo ikastoletan. Eta kontuatu nintzen nahi zautzan, hemengo gaztiek etzekiela, lehen da bizi armarrian bale bazeola, da bigarren espezie hori zeintzan. Espezie oso konkretua da. Oan existitzen da, espezie hori? Espezie hori gure kostaldetik desagertu nintzen, estingitu nintzen. Da oin gehatzea bakarrikan, estatu batutako kostan. Baina espezie horrek horrendik irauten du? Irautegu, baina... Evoluzionatuko zuen, baina... Bai, berdina da, espezie berdina da, gertatzen aleno zegoela bi poblazio bat. Mendebaldekoa, Atlantiko mendebaldekoa da, bestia ekialdekoa. Ekialdekoa estingitu ingen. Eta orduan gatzea mendebaldekoa. Gertatzea, mendebaldekoan gelditzea bakarrikan lareun bat, ale olakon bat. Nik orain galdera izena ingo dizut, ze importantzia izan du, ze garrantzia itxasoak Euskal Herrian? Nik usteet, lurrak bezain beste, ez dut esan nahi lurra baino gehiago, baina lurra bezain beste. Aztenen, Euskaldunok munduai gure presentzia mundun eman genion itxasoa guten, ezta? Azkenen, lehen da biziko idatzi bale izan buruz eta haragi horren merkataritzain ingurun, da 1058koa, 11. mendekoa, Baionako merkatun. Orduan pentsa, gu bagen bilela hori. Frantzitikan, 12. mendian pixkat iparaldera junginan, Irlandan geuen, Norvegian geurden, gero hortikan Islandia junginan, Groenlandia azkenian ternuan bukatu genuen. Eta hori inbitartian gure kultura eta gure ezagutzak banatzen junginan. Beraz, itxasuak garrantzia handia daka, ez guan bakarrik, baizik eta gure kulturan edatze hortan. Eta Josua gandera bat, eta gaur egun adibidez, zenei iruditzen itzaiten jendiakin da, leheno, arraik gehiago bezala ikuste ziala, ez? Zego eratan daude itxasuak, gaur egun hemen? Alderdi negatiboa daka, eta alderdi negatiboa da itxasua ez da hola eotiazekan egoera honian, hau da, nahiko gaizki da, mikroplastiko batik, kutsatzaileen gatik, gasolinak eta bar, itxas zarata de oso arazo handia da adibidez bale eta izurrentzat, behaiek komunikatzea soinu bidez. Eta azkenen itxasontziak ere egiten dituen soinuak behaiei afektatu egiten die. Baina alderdi ona itxasuak esaten zela resilientzia askoak, hau da, berreskuratzeko, bere gaitasunak berreskuratzeko potere handia daka. Orduan, zorionez guretzak gauzak ondo egiten aste balin bagea, horrek eragin positibo bat edukiko baitare itxasua. Horrendik beraz, badago aukerarik, dena ez dago alduta? Beti dago aukera gauzak egiten ondo egiten aste balin baia, bai. Aukera bango banizu edozein itxas espedizio egiteko? Amesten duzu espedizio jakin ematek? Baliakin bezala. Zer egitea guztatuko lizizu? Nik beti nahi izan detin Euskaldunak ingenun bidai hori, edapen hori,
errepikatu eta toki desberdinoetan jun, bertako jendeak initzei pixka bat erreplikatu behaiekin dako hori. Hau da, Irlandara jun, bertako... Azkenen informazio pila bat galtzen da bitartekotasun hortan, ez da? Eta hori pixkat errekuperatu, hori pixkat bildu, eta gura altxor bezala hemen gorde. Beretan, lortzezun, kriston interesantzia... Eta karabela portugesa, oain zer? Horrek hori egia, galartzai horretxek zertzei, burua usteia. Bainatu gaitezke lasai, ala? Kalabera. Karabela baldin badaude, bainatu, nien itzae bainatu. Ez baina gaur egun nola dago, ez da kalabera, da karabela. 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 Kalabela. Zein da, gure postetan? Ondo goaz edo... Bueno, garbiketak ite ditu. Kontu nuki berdo horiek itxas animalia diala. Da, behaien ekosistema itxasua da. Azkenen atzerritarrak itxasuan gugea. Gertatzena da, iriztea udara eta guztian edula uretan sartu da, behaiek orgu baino lehenotik. Claro! Zoazte piztinara! Saria jarri nahi zuetenak ez. Nik sare bat nahi jarri. Ez da posible, ez diliteke. Ez, baina behaien bizitzeko, itxasua zehundi dat. Bainito txiki bat lasai hartzeko. Piztinan, Josua, plazer bat izan da. Berdin. Eskerrik asko. Pentsa, horiotik datorkigun bigarren lanbidea da. Ze kolore horia daukan horiok, eta bigarren gorrizta bertatik... Egia, bai, lehenengo bai. Josua Erranz. Eskerrik asko. Josua, eskerrik asko. Oso interesgarria eta suerte eta animo espedizio horrekin. Eskerrik asko. Gure itxasetako fauna eta flora uste. Eta kontuz hori jon, karabela. Kontuz hori jon oroa, bada ez bada. Flora ez dakit fauna desente gaur gazteizen, Ander Elardui, konta eguzu, segido, ze martxa? Andra Mari Zurian. Ai, betu duzu! Ai, ba! Gazteizen ere itxasoan murgilduta gabiltza, beroak pingunoak ere ekarri ditu ona. Eta, hemen gabiltza fanfarria artean, arratsalde osoa, dantzan, musikan, ez dakizu zenbat, gazte eta gazte bildu diren kuadrillaka, kuadrilletan 200 pertsona batzera iritsi dira. Aran dabe, jentea animosoa, astelen, hotz eta guzkitzu hontan, kontzertuak goitik bera, eta guk arratsaldean hemen izan gara kuadrillak ezagutu ditugu, konparsak, fanfarriak denan murgildu gara eta hori goazen ikustera. Aurrera bideoa. Hasi dira jaiak hemen Gasteizen, hasi ziren, baina kuadrilla jarraitzen dut eta kuadrillak egunero irtetzen dira, hemendik kalean gora beraien txaranga eta bere kamioiekin. Elektrotxaranga ikusten dugu atzean, baina zuek ere musika egitera etorri zarete. Eta beraiek baino beto. Nola hasi dituzue jaiak? Oso ondo. Hautsi gabe. Ostiraletik nengoen hautsi gabe, osea que... Komentatu digute, kuadrilla bakoitzak zuen furgoneta duzuela. Zuek ere furgoneta bat duzuen? Bai, da kuadrilla bakoitzak dauka txaranga, bai. Batzuk bai, eta batzuk baina furgoneta guztion. Eta egunero irteten zarete arratsaldetan? Bai. Eta kuadrilla batek txaranga eta furgoneta izateko zenbat jente izan bar zarete? 300 edo 130, depende kuadrillan gatik. Izena? Soroak. Soroak zenbat zarete kuadrillan? 170 inguru. Eta nola osatzen dituzue kuadrillak? Azkenean lagun bat ezagutzen duzu, joaten da sartzen jende berria. Beti ezagun bat dago. Baduzu elektrotxaranga? Daukagu txistu. Tradizionalak gara. Txistua eta dantza? Aita. Aurten gaude 275. Zenbat kuadrilla apuntatu zarete? 6 kuadrilla federatuak eta 29 ez direla federatuak. Ikusten duzu jaikiroan murgildu gara eta elektrotxarangak urtero datozen moduan, gu ere kuadrillaren batera apuntatuko gara urtero ere hemen izateko. Haupa Gasteizko jaia! Haupa Gasteizko jaiak eta haupa Euskal Herriko jaiak. Benetan, udan gaude. Udan gaude. Eta ja, guraldi. Ui! Gonbidatua. Gora jai guztiak beti esan dugu, udan gaude eta behar ejak gora etorri da. Jaiak badira gora. Bigarren gonbidatuaren bila. Hau baidala jaia. Venga, bazen. Hau baidala. Orain hasiko da beste festa mota bat. Orain arteko jaia ere. Etortzean lekura etortzela. Zoologiaren jaia ere ondo egon da. Etortzean lekura etortzela festa montatzen. Zatozte. Festa. Zatozte jada, gugana. Hori da. Jarriko gara hemen erdian nogales. Bai. Ze gaurko gonbidatuak ez du gutxiago merezi. A ber, esango dugu. Ai.
ez du gutxiago merezi, benetan sinistuta esan behar dezu Vale. ikuren. Vale? Venga, ba, berriz. Izan ere, gaurko gonbidatuak ez baitu gutxiago merezi. Oso ez. Da, aktorea da, zuzenaria ere bai, renazimenduko emakumea da, da komikoa ere bada. Dramatikare bai. Dramatikare txikila da, bezala txikila da. Moztu, miren, zu baino txikigoa naiz, eta hori badakizu. Bat 57. Ez que nik bat 57 neurtzen. Baiala. Bai. Gehiago uste nun. Venga, segi. Takoia dia, takoia. Nogalesen parekoa da, tamainaz, handiak biak izatez. Dan lekuko. Zaldibiko Meryl Streep esaten diot, Moztu. Moztu. Zaldibiko Jordi Hurtado. Julen, oandik ez dezu kasi hoi. Vale, ia. Zaldibiko Jordi Hurtado. Aitziber, vale, ya. Ez que noiz etorri behar dezue. Venga, ya, vale. Venga, moztuta. Gure besoetara, Aitziber Garmendia. Beti baita blokermot. Bai, ni bezalakoa da. Bai. Vale. Orain arte ikusi zaitu telebistan, eta zinean, gauz asko egin ditu, eta goltza gainean, eta zena tokietan. Ba, orain zuzentzen ere, bai. Ja, hartu diozu grazia edo, ze... Grazia eta gusto hartu diot. Igual gehiegi. Bai? Ze pasatzen da hor? Pazientzia bizka bat ere. Galartza. Igual orain, nola antzerkiko zuzenari ere bazaren, hasiko zara, ba, etxean ere. Etxean ja zuzentzen nun, baina Alenik ere. Guai, behaiek egoia guztua. Hain guztua da, ere, zeian nekauta jatzen naiz. Umekin esatean bezala, bueno, ibili da hila etxetik kanpo geho ja nekauta etorriko etxean. Ba, igual. Utzi jozu etxe berri bizka zuzentzen, ahora ja etxera etorriko dira zuzenduta. Guai, malak izu zein bardor. Hor barruko hori dana zuzendu. Ze ondo, gonbidatu bezala. Lan handi dira. Ematzazu hau. Gonbidatu bezala ere zuzendu. Vale, esan venga barrura. Venga, barrura denak, hombre. Hora bihotzak. Hala. Etxean bezala, sentitu zaitezela gaur ere, Aitziber Garmendia. ¡Morales, preciosa! ¡Ay, nere andoitito! Eta Marito da, Eta Marito. Venga, ekin. Zer moduz zure uda, Aitziber Garmendia? Ikararri ondo. Vale. Hori hona zen, vale. Ez dela, ja audiokok eta erreko juteta. Oso ondo, bai. Lasai, patxaran, eskantzatzen, oingoz. Normalian honen etorri dian gonbidatuak, oain arte danazan lan pila bat, eta doran lasai hartu nahi, eta ez dakizen. Bueno, Aitziberren bizitza oroar beti da lan asko, beti da. Bai, baina urtek ez ziaz alperri pasatzen, eta ja ikasi dut ezetza noiz eman beharretan ikasten. Udaran gelditzeko aukera dauketenen, ba, eskertzen dut. Beraz, oporraketa egin dituzu? Bai, egin ditut. Baina? Bueno, bihar lanean, no? Baina lan batzuk... Baina irakurketa bat, testu baten irakurketa bat, karrik. Lan batzutan oporretan bezala sentitzen gara, ba, gu hemen bezala, xe? Bai. Gu oporretan sentitzen hemen. Gu lanean etortzena justoa, lasai. Ze ondo, hoi suertea da baita ere. Bai, gila da. Aizu, kanpora sartzen ari zarete azken boladan? Bai. Xabin eta Intzarekin. Azean, ez lana? Intza. Bai. Aintzare. Xabin eta Intzarekin. Bale. Aintzare, ulertu dugu bilok. Es que la rubia no son tontas. La rubia no son tontas. Danak ulertu dugu Aintzane. Banik esan dut, a ber, hemen igual nastu zaituzte, Xabin Fernandezen izenak bukaeran darama, isaz eta idazan delako Xabinek bere izena, orduan esan dut, Xabin eta Intzanekin, Xabin eta Intzanekin. Pues no somos tontos, ¿no? Xabin musu bat, Intza zuri beste bat. Claro. Total. Garmendia, zuzara, zuzendaria. Bai. Ondo? Oso ondo. Bai, gozatu dut. Bai, jolas bat bezala izan da azkenen, eta, bueno, bildurri gabe. Baina nolako zuzendaria zara gogorra edo? Ez, que ba. Bueno, hori bete galdu, Hoi da, hoi esaman izun, igual Intza eta Xabine galdetu beharko zenieke, baina nik uste, bueno, eta jakinda gainea lehenengo aldi ezala, maja jo naiz. Bale. Ja, gustatzen zaio. Esan do Iker Galartzak, osea... Maja jo naiz, Ikerrito... Hemen txafalduko dut? Hemen. Bueno, baina hori da goxo agintzea hori da, ez da? Esan beharrean, Iker, guazen hemen afaltzera ez, Ikerrito... Bai, eta Ikerrito, osea, grabatzen hasi da, horko foko ieza, lao, ker xamarra, eta beste da nahi agintzen ez du, abilezea. Ja, bueno... Bueno, kanpora sartzen antzezlana ipatu dugu, Xabin eta Intzarekin. Oso ondo, bai. Antzezlanaren abia puntua ere, ez da makala. Ez.
Konta guzu pixkat ikusi ez du nantzako, mesez, jun ikusteak gero esango nundazkaztuen da nahi. Bai, mobile hemen dauke. Konta guzu pixkat. Abia puntu eda, bueno, Xabinek beak bere historia kontatu nahi izan zon, seropositiboa zala esan zien egunetik aurrera gertatutakoa, edo beak bizitakoa. Nei Xabi Agirrek deitu zian txalo produziotik, esan ez testu hori zeukala esku artean, eta pentsatu zutela nik zuzentzea. Wow. Eta esan, bueno, bialdu testu, testu irakurri nun asko gustatu zitzaidan, eta esan zidan, hau, komedia nahi dugu izan dadila. Orduan, bueno, beti izan dute umorea egin behar dela danakin, eta hau izan zen, bueno, hori proban jartzeko edo erronka hori egi bihurtzeko adibiderik garbina. Reto potentea, Bai. Eta gustora hartuko zenun. Oso gustora, bai, gaina oso erresa izan da. Sarako zarreukidet zuzenari laguntzaile eta ekipo oso politia osatu dugu, Xabinekin da intzarekin batea. Eta, bueno, ikastea ere izan da, azkenen, nik kontuatu nintzen, enekela ideaik gauza askoren inguruan. Osa, niretzako adibidez, igual, seropositibo izatea edo iesa eukitzea, antzeko zerbait bazian, ez dakit iguala, baina antzeko zerbait bazian, eta da jende asko daukeunez jakintasun hori, ez? Eta lagundu ditu hortan baita ere. Egon pixkat. Behitu errean, galdera sorpresa badakau. Ixaz eta enez, Bai, ixaz. Kaixo, Noales, Julen, Aitziber eta kompainia gora bihotzak. Aitziber ikusten dut legorretan nago, esan ditun bezala guda guzti legorretan testua errepasatzen, beita berri eta tornazeko bodotako. Eta eskatu die programatik galdera bat egiteko zuri. Eta pentsatzen nahi naiz, eta buena da egun batzuk bidali zenian zuk bideoak tombola antojitozen ondotik. Bai. Eta gorren aria pentsatu bet. Aitziber, bizitzeko momentu hontan, tombola antojitoseko te opari izango litzeke bezutako horren. Ilusio gehien zingo dizuket opari egan. Guau! Eta gero esan, ¿y dónde te ha tocado? En la tombola antojitos. ¿Y dónde te ha tocado? ¿Y dónde toca eso? En la tombola antojitos. Claro, izan behar du sari bat, baina justu zehazki tombola hortakoa. Bai, baina tombola hortan daneti dago, Y tú tienes que decir... En la tombola antojitos. Oida, beste ondo. Dugu publimakala egin. Bueno, hau esan da, orduan, opari bat aukeratu behar duzu, sari bat. Vale, aukeratuko nuke... euneko ordu kantidadea luzatzeko oparia. Hori tombolan balda, Antojitosen bai. Antojitosen bai. Porque como se dice... En la tombola, antojitos. Hoi bada. Euna luzatu bai. Bai. Ezala, galartza. Ezala. Ez dakit, ja, hoita labordu nahiko badia, ez? Lorein behar da, eta... Bai, horretio, loiteko. Claro, no. Loiteko eskoko. Egia, igual lanak inda batzutan orduk behar ditzeula, eta zen beneko, haike beti ingo gintzen, eta... Ez que okarrena da hoike lanakin beteko ginuztekela. Claro. Zuitza garri zu, eta uretan nahi baino altua. Bai. Naizu geiztea? Ez. Deseroso sentitzea? Hori, hautura falta izango da gehiago. Nik askotan, ni askotan saiau naiz, Juleni, ezer esan gabe hola eta geizten, baina bebeia dakata. Ez, nola, jetxiko naiz. Eta nik nola. Jetxiko naiz, listo, jetxi naiz. Eta hemen beti gaitziber galetuko dizut. Gau, zu batez ere nabarmendu zara, bueno, asko ibilizara komedian. Bai. Komedia maite duzu, komedia zara zu gaitziber. Bai. Baina egia da, bueno, azken bolada luze honetan pixkat dramari emana ere bazaudela. Bai, tokatu zat. Baina gustatzen zaizu drama? Pila bat. Bai. Egia da komedian gehiago disfrutatzen dela eta komedia naturalago ateatzen zaidala, baina draman ere, eta igual da gutxigo haitu naizelako, ez? Osea, zuk azkenen eunero lente jajaten baituzu, bai, gustatzen ezkizu, baina tarteka babarrun platerkara bate, esadezu, haure horrak zeokpa. Ordu, drama pixkatu hori da netzako. Eta zen izango litzateke zure babarrun arpegia, o barkatu zure drama arpegiak? Babarrun arpegia dauketena, makillatu Baina badakizu, oza, ateratzen zaizu, momentuan zure arpegi... Dramatikoa. Askotan bakizu pasa egiten gaina, dramatiko jarri nahi deten nere. Komedia hipote zaitela. Baina, adibidez, Euskal Herritik kanpo lan egiteko, hoi eman dit, jendeak ez dauke predisposizio hori, ni ikusi orduko parrezatzeko. Hoi da. Eta orduan eman dit aukera, baita ere zerotik ikasteko, publiko gogorragoa tokatzen dalako, eozin antzokitan, ez gaitxulako ez dautzen, igual ez telmota ez ni ez, seks berdinak ekin jiran ibili gehanen. Orduan da, zerotik ikasteko aukera bat, da esan duzu, hau komedia da, dramatik ere badu, baina komedia da. Ez du jarri nahi bere drama arpegia, Baitu? A ber, Julen, eske hola eskatzen bali mai, a ber, ni saiatuko nintzateke.
Baina, claro, eske boa txabal kamiseta horrekin jartzezea, serio jarri nahi, pues boa txabal nahi. Aitziber, zuri ez zaizu gertatzen nahi asko gertatzen zaitena da, burronka botatzen saiatzen zehala, eta jendeak ez zaitula sari joartzen. Pizkat, komedia puntu hori dakaula, o ez dakipa, burronka botatzen sai hau, eta parre. Nik batzutan eskartzen dut parre hori itea, ze horrek esan nahi du nire destensatu egiten da, baina asko sarratzen nahi zenen, kontuatzen naiz, jendek ez zola parre egiten da, batzutan esaten zela, inparre. Osea, a ber, asarren hau baino, inparre. Ez ezagun drama gehiegi ere. Hoi da, beste geziatenen launtzen hoi desinflatzen, esatet. Pero ez dakizu nola desinflatzen. Momentu bat, ezkago sobrita, hemengo txintxoen amarito, demora puska daia, beso altxata dagoela, oianak antzazterai dauka Itziberri esateko galdetzeko. Bueno, hasi banaka, eta ja ikusiko genuke, demorak eta taiminak, eta... Bueno, guata uste sakonagoa dela, adibidez aipatu duzu, zu eszenariora atera eta askotan jendea barrez hasten dela zu ikuste hutsarekin bakarrik. Ez dakit horrek zuregan ere sortu duen presio moduko bat, holtzara ateratzen zeanean edo bestela? Bai, beti espero duzu algara kopuru bat, ez? Eta presioa zure buru jartzen. Bai, noski. Azkenean, besten espektatiban errudun, gugea askotan. Horregatik eskartzen dut Euskal Herritik kanpoa juten aizenen hainbeste, esforzo gehiago kostatzea itelako algara hori ateatzea, baino askotan dalako, egindako lan guzti horren emaitza bat. Iker Dabiok askotan egon ginen ondoko hilobiko tipoa antzesten Madrilen, demanaldi batzuk, oso gorrak ziren. Eta ginen, Euskal Herrian, lan asko indako bi aurpegi Euskal Herrian eozein plazatan atera orduko parrez haste ziren, eta hemendik kanpoa jun eta esaten genuen, osea, zer da hau? Baina egin du, lana, eta poliki beste enfoke bat ematen ikasitea, ala egiten du, azkenako jendek irribarre bat ateatzen azkenako parrara itezu. Baina eta saiatu behar, oianak esan duna, presioi, da minuto 1 hemen ateatze ginen, da aio orduko, da nahiko zen batek, estromoz txiki bat dite, dena parrez azte. Aitziber, eta berriz bat. Ea hurren honek, zakit, barre algara bat, baina behintzat irribarre txiki bat ateratzen dizun. Hori kutsa. Bilbon hartuen metroa, eta Algorta jetxi behar nitzuan, bale? Eta Lutxanan nago. Zergatik, nire albotoko tipoak, hain gaizki usaintzen zuen, metrotik jetxi behar izan dela botaka egiteko goa sartu zaidelako. Eta ez da txantxa. Orduan, ona hemen galdera zuretzat, aitxitxi, zuri zer da hola nazka pila bat ematen dizun zer. Baina nazka benetako nazka, osea, ezin dizula hortan pentsatu ere ez egin. Venga, kontatu guztioi, bale? Eta musu potolo bat asko maite zaitut, laizter arte. Eta zenba denbora ikusi gabe gaina, denbora asko. Nazka hundi emateiten gauza bat eta hemen asko asarratzen naiz. Osea, ez soportatzen. Kontuz. Jendek jateako hotxa hundi egiten honen. Ez antzazu. Osea, jateako hotxa hundi egiten badezu, ez jan akatu arte bali bazar ere igualtzat, baina hotxik ez favorez. Eta jende hartzen den. Garri. Egitan, eske buru arrankauko nioke. Baina hori omen da edukazio honeko zeinu bat, ez, pixkat prestatu duenarekin. Nere txen, ez. Zero. Zero. Ez. Tragatzen hotxa egiten dona, haua erikita jaten dona. Janxua bera, jazta. Sopa hola. Bueno. Sopa hola jarta jorai! Hemen esan dugu Euskal Herrian ibili zarete, estrenatoki guztietan. Bai. Hemendik kanpora ere ibili zarete, asko desente. Bai. Grabazioak eta beste ez bakarrik antzerkian. Hemendik kanpora adibidez jendeak, ez dakiz esango nizuke, Ebrotik bera ezagutzen zaituenean ze impresio egiten dizu horrek? Baina oso gutxitan ezagutzen hau Ebrotik bera... Bueno, gutxitan. Ez zaizu sekula gertatu? Euskalduna dienen. Bai, Euskalduna dienen. Bueno, ez. Aurrekon Madrilen, gertatu zitzaiten, tipo ingles bat, o amerikano ez dakiz zertan, ezagutu nindula Netflixeko Machos Alfa gatik, 2 kapitulotan bakarriat. Baina, ze kapituloak? Eta tipo inglesa zan, eta gertuatu zan justu itziaten zaken dijo, eta pentsatu itziarratzen zana, dijo. Ez! Bai, baina, hola, aldi bat. Horrelakoetan nahiago izaten duzu jendea zugana etortzea, edo nahiago izaten duzu kalean pake-pakean uztea? Ez, hombre, esaten badizue asko gustatu zaiela zure lana eta zoriontzea balima datoz, edo hola, zerbait atsegina balima da, ondo. Gero egia da momentuk garela, Hoi da. Bai.
Bai, nahi gerta izan zait, ospitalen egon igual aitekin, eta jendea etortzea argazki eske. Gau osoa ospitalen pasatea gero. Osa, ez zula. Ja, hoi, ez da inteligentzi kontu bat. Oire, esantzazu. Gaurez. Ospitalen ikusten baliman azute, kau pasain da baliman hau, eta kiston begizulo baliman azute, ez eskau argazki, zepakizu ez dela momentu ona. Eta otra gero, galdera importantiena. Zemos herri kirolak. Gaizki, parragarri. Baina, probatu duzu baina ere herri kirolen bat horren. A ber, gombitok ez ditut probatu eta bakitezatela Ja, gustako. probatu gabe ere badakizu etzarela. Ni oso txarra naiz gauzoitan. Ez dauket indarrik, naiz abile. Ikusten? Ikusten bai. Ikusten beste gauza bada. Beste izagoaz. Vale. Horti hasi ba. jasotzen. Horti hasi ba. Anerrekin eta Karmelerekin. Ander eta Karmele. Zer moduz? Ba bai, Aitziber, nahi dozunan, etorri probatzera, lasai, indarrak esteko zer ikusi Karmele ondoan dekozunan. Indarra eta teknika behar dit, eta dana erakusteko pres gauzko. Jo, Karmele, ez da betez indarrik eta ez teknika. Benetan, freskatzen hasi da. Lasaitana ikestie da, jartzie da. Ba, eta Karmeleko oso ondo erakusten dugu, Ba, Karmelek uste gaur bakarrik itxiko zuela, ez diten menotzagaz ni banoa. Zue zoi signora, Ander, guk epaia behar dugu gaurko erraunkarako. Nundo zue txistoa konometroa? Bat... Ander? Bueno, ba, boltsilloan, Karmele, non egongo da. Vale. Seguru gara, jaun Ander. Dana, prest, Edurne Zuriren plazan, Edurne Zurirekin. Andra Mari Zuriaren plazan. Eta non eta gure boskote hemen atzean, Gabon gure boskote! Hori! Oraingoan bost, lehen lau, orain bost. Hori da, lehen lauzien, oin boskote. Ez dakit, hauek juerga asko bota, benze, zuri dauz, garbi. Bueno, Ander, hemen erropa garruitu jendie, ordezko erropa dauz, beti estibarreina zurtengo, itxuroso, Ander, ez dakit. Bueno, handabe, erronka itera etorri gara, baten bateri fraka apurtu dako lehen, ensaioan, ez dugu esango noreri, aurrez dan ez da ikusten, baina, bueno, ekipo hartu lekue, Venga, aurrera. nik amikitu, kronometroa, badakizue, hemen, prest, 3, 2, 1, Marito, hortxe denbora. Hora, oso do. Eta lehena. Ojo, cuida. Eta bigarrena. Buena, hore bakarrik. Haze. Eru. Venga, Mutil zuzta. Tipi dapa. Lau. Venga, bosgarrena. Venga, 6. Vale, Lana Karmelek bere Bost, dikon arrian. 15 segundua. Venga, etorri. Bai, raskar, Perfecto. 6. Ondo. Tita, venga. Hogeita hamar pasa baiet, Hogeita mazazkaria, Sortzi. Bueno, hogeita hamarekin gora egiteare ya... Bakizte batzutan... Ederatzi. Hogeita hamabika. Ona da jende asko egotia, edo hogeita gutxi izatea. Segun, onak baldin badira gutxirekin ere nahikoa da. Claro. Maika. Papi ez tiene katzen. Urdindu norre pipa. Baina 2 minutu asko da. Mairu. Venga. Amen! Epa, eta... Minutu batean 14 altxaldi. Minutu bat. Ja, neira impresio ditit horrek. Ranketako azkazale bat edo bintzat. Edo, hola, itiakoa gota plaz. Atzean dago katxarroa pres bori. Vale, listo. 18. Listo, ya está. Esan dugu hogeita mar baiet, Hora. Ez begiratu atera. Hogeita bat. Beak, jarraitu. Dita. Minutu berdia. Hogeita bi osago, segi. Hogeita iru. Gaur gimnasia jarraitu bagun, hemen nahi da interpleka. Barren agudarte, Venga. Ari dena zipake bakean. Hogeita sei. Segi. Amabi segundu, Belaunekin. Hogeita sortzi. Seia. Bost segundu. Azken txampa. Hogeita mar baiet, esan dugu. Bale, hogeita mar. Eta, denbora. Kostata baina. Oso ondo. Ondo, boskote. Hau da festa. Hogeita mar jasoan, di, Karmele. Oso ondo, boskote, zorionek emoteko moduen gauz. Ander, Karmele, ni galdera Teknikamente, inderra, gogotzu. Ander, Karmele galdera Bota bazan. galdera. Urdindu nahi zaiozu abertze jateu. Ze jaten dozu zu? Oso ondo, gustatxe zait asko,
Eta besarkada bat, urdazkoa nahitxua maite zaitut. Ah, bueno, vale. Hori da bere errezeta, ondo bizi eta zoriontsu izan, eta horrela jarritu dugu bihar Lizarran. Lizarran? Bihar Lizarrako jaietan, eskerrik asko, famili! Aio, aio! Aio, guapos, guapes, guapiz, eta danak. Oso, ondo? Eta, Bihar Lizarrako jaietan noa gaina. Zea maiz. Favorez! Jasoztaz, bihar itzen. Lan ezatzen dut behar bihar. Bai, goizen. Horrek eskaitut ordu gehiago. Kanpora sartzen horrengo emanaldia badakizun. Bai. Abuztuk 14-en. Vale. Abuztuk 14? Oantxezako izun. Non bait. Bueno, saretan ere topatuko dituzte. Bai, oire egia da, baino da, nahin behar da. Txerrezta, denbora iguatzu hor bila azteko. Nik hau haitzuet, prestautaztuko izut momentu batean. Abuztuk 14, bueno, igual da, Euskal Herrin. Euskal Herrian. Bai, esan, azken ordukoa. Eskerrik asko haitze berretortu. Zuei, eskerrik asko. Eta nola ez, bai, albistean esaten diate, bihar ere gaur bezala eta espero deula megafon honekin, udara guztian eguzkia aterako dela, non? Zaragozen! Gara biotzak! Eta platanoak! Gora denak! Hori gora platanoa. Zamakil. Una diabla y se le ve, se arrebata con el pen, anda suelta en Puerto